hemengo ezten beste guztia da oso garrantzitsua. Venga, sí. Ez, estrategia ez, azpi jokoa. Kalean telefonoarekin, etxean telefonoarekin, sukaldean, ohean telefonoarekin. Nola baiteko azterketa, baina azterketako mila artean. Protesta ere zute egiten. Baldintzarik gabeko errendizio bat da. Ostia, bota gurea berriz ere. Kuba! Bueno, ni izan naizela esan. Bai, punta. Botere judiziala manipulatzeko eta gure bezeroa desorekatzeko saiakera da. Baieztatzen du Barentz Farma laborategietako abokatuak. Bueno, reutera etxera, egunkarietara, kristo guztiari gali. Zer, berriz ere botakariteko gogoa dukatu. Zer da mundu erretan zaitxurek? Oder, zure goxotasuna kunkitu egiten hau izona. Zutaz arduratu egiten ez beste. Abarkatu naiz konturatu. Bereki bezala gaitezen hasi, burukan batabiltza. Harremaneak gainbera gaude, ez gara